Hogeigarren ipuina, eulia eta inurria. Euliak eta inurriak zerabilen auzi gogor bat, norrote zen ederrago. Euliak bere alde edo bandorako zioen. Zuk, inurritxuzia, ezin burua nirekin berdindu dezakezu. Non nahi eta noiz nahi gauza guztietan aurreratzen natzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil erregeen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat, aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotzetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nork eragotzi. Ni nabil, edo lurrean oinez, edo airean egaka. Nahi dudan bezala, zu berriz, beti arrastaka. Izurri zitala, diotxa inurriak. Zer da hanzizu egotea erregeen buru eta maietan, lo egitea hori bigunetan, berdin inork ikusi nahi ez bazaitu? Bazara guztientzat gogaikarria? Eguralde bigunarekin basabiltza bai egaka. Zerbait badirudizu beroaldietan. Negua datorrenean kikiltzen zara, ezoaz maiko apurrak biltzera. Eskutatzen zara toki ilunetan, eta inork ez du zure berririk, ez daki bizizaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elurrapur bati. Eta hau da zorionekoa izatea? Ni bizi naiz udan atsegin osoan, eta non nahi dut zer jan.